zazpian mundua dago izarapean zerua. Kaixo, hemen jarraitzen dugu 76. ZIF honetan, eta akreditatuen potxa honetan zer dute, zer du jendeak, ze izangote du? Ba, denetarik, auskalo zer, baina debidez, falta ez dena da, aldizkari ofiziala, gaur oreinarekin, eta gauza gehiago ere bai, ikusiko duzue agian zer egon daiteken hemen. Ba, zer dugu hemen? Ba, bai, gula pintxo bat. Ze Donostin parte zarren eta hain garesti daude pintxoak, izar batzuk duen jango dituzte, baina beste ontzako garesti xamar. Eta orduan, gaur, oreinaren egunean, oreinaren spoiler bat botako dugu. Spoiler, spoiler, lapurtutakoa ez dute sekula itzuliko. Spoiler, spoiler. Ai, ama, pintxo hau, egia esan, zerbaitegatik da gulana, eh? Zeren oreina filmean, Patxi Bizkert ibiltzen da angulak arrantzatzen aginan. Kontua da, alare, zer gertatzen da aginako angulekin, nor jaten ditu? Bai, bai, Gipuzkoako agintariek azpiegitura handietako kontratuak bankariekin sinatzen dituztenean, luxuzko jatetxe horietan jaten dituzte angulak herriaren kontura. Eta hori ez zaitiritzenei ongi egina. Beraz, Gipuzkoako foru aldundira eta aieteko bunkerrera bialiko dut gula oso goxo batzuk, pakete batzuk gularenak kontratu berria sinatzen dituztenean izan dezaten zer jan, baratxuri pixka bota, piperra, eta horrela oso gustora sinatu dezakete kontratua eta herriaren kontura barre egin gabe. Badakizue gaur oreina eta egin dizuet pikin bat spoiler, spoiler! Onegin!